Banui, Margoari buruz hitz egin behar dudanean, batzuetan, ez zaizkit hitzak ateratzen. Ez dakit zer esan. Bestetan aldiz, ezin isildu egoten naiz. Esango nuke, kuadroak bezalakoak direla hitzak. Batzuetan oso gutxirekin esan beharrekoa esana dago. Beste batzuetan, naiz eta dena kolorez eta materiaz bete, ez dela aski ematen du, ez dagoela amaitzerik. Nire lanaz hitz egitea gogor egiten zait. Gehienetan, hitz guztiak sobran direla pentsatzen dut. Hitzak apaingarri bezala erabiltzen ditugula iruditzen zait. Zerbait salduko bagenu bezala. Margoak berak hitz egiten du. Eta ez du hitzen beharrik. Isiltasunean hurbiltzea besterik ez du eskatzen. Bai sortzen ari denean, bai begirale bezala hurbiltzen garenean. Batzuetan, hitzak antzerki bihurtzen dute dena. Ze dena ulertu nahi dugu, dena apaindu. Eta gauz batzuek ez dute azalpenik. Ezin dira ulertu. Beste batzuetan, ordea, hitzen beharra dut. Baina hala ere, ez dira hitzak inoiz margoa baino lehenago. Edo margoa amaitzerakoan zerbait berri ulertzen dut, edo sortze prozesuan nolabaiteko ulertze instantea ematen da. Prozesu hortan, behin eta berriz galdu egiten naiz. Eta hortik sortzen dira gauz ederrenak. Ni bide erditik kentzerakoan.
Margotzerakoan, ez ditut bozetoak egiten. Zuzenean margotzen dut, ze bestela margolanari indarra lapurtzen diotela iruditzen zait. Behar bada, horrela, lana zikinagoa izanen da. Baina niretzat egia egonen da bere barrenian, eta tripa guztiak hor egonen dira agerian. Ez dut zerbait perfektua bilatzen, baizik eta zerbait benetazkoa. Niretzat, sormena agortezineko iturria da, denen eskura dagoena. Baina berarekin harreman emankorrak izateko, umiltasunez eta isiltasunean hurbildu behar duzu. Zutaz edo pentsatzen dituzun gauzetaz galtzeko edo lixatzeko prest egon behar duzu. Zehor ukitzen dituzu gauz politenak. Hemen, aparteko mundu hontan, ez dago mugarik. Mugak zuk jartzen dituzu. Norbera prest den bitartean, beti bada sakontzeko aukera. Amaitezina delako. Espazio hontan, denbora gehiena galduta pasatzen dut. Eta nere buruari galdetzen diot zertan ari naizen, eta zentzurik baduen egiten ari naizena. Baina hori pasa ezkero, eta galtzen uzten baldin banaiz, badira momentu biziki ederrak. Eta horiek dena merezi dute.